Urpandeneri eta ongietori burpe saiora. Eta bai, hemen gara, ostiral guziz burp espiritua bultzatzen eta sur naiz. Gaurko saioarekin, zuen motivazioa goruntz joanen dela. We have a liftoff, 32 minutes past the hour. Saiuntan, lau burp. Karima Barkatek bere azken ametsa kontatuko digu. Nisa kanibalekin egon gara Donostian skate eskola burp saioan. Nork esan du gonak neskentzat zirela, hori ikusiko dugu, kalekoak atalean. Superheroiak atalean, idu barabidekin egon nahi. Listozarete mangoa utzi zeustasunuala ondo ipini burkon eta orain ikusten gara, guazen. Tim Burtonen azken filma ikusita gero, Karima Barkatek amets polit bat, berezi bat, egin du hori kontatuko digu. Gaur, erron Karima atalean. Erron Karima, iaha! Guazten! Burpon deneri, gaur, mendira joateko gogoan duen. Ondo gaude hemen, ez da? Hau, San Roke lurraldea da. Eta orain, guazen irakurtzera, ikasen dudan gutuna! Ikusi? Ez da ikasi! Erron Karima! Oh, ze polita! Karima, ipuñak asko gustatzen zaizkit, baina zoritxarrez neork ez dizkit irakurri nahi. Eta bai, orain, 24 urte dauzkat eta dirudienez zaharregi naiz, orain, historia politak entzuteko. Amak gauero hori esaten dit, boheratzeko momentua ailegatzen denean. Horrelakoa da bizitza eta zorionez hor zaudezu, ezkerrik asko. Erronka baino favore bat daukat zuri, eskatzeko, ipuin poli bat kontatu ahal didazu, mesedez? Noski. Eskerrik asko eta ondo segi musutsu bat, Erika. Entzun Erika, nire azken ametsa kontatuko dizut. Banko batean ningoen lasai eta lokartu nintzen. Oian batean esnatu nintzen, bakarrik. Adatz eder bat nuen oso luzea. Oso polita nintzen, nire espain gorriak gogoratzen ditut baita, nire hortz zuriak ere. Apur bat nekatuta sentitzen nintzen eta erregina bat bezala mugitzen nintzen. Oso dotorea eta oso lasai lurralde urruti hortan. Bapatean iparaizea sentitu nuen eta izoztuta nintzen. Osmintzen nintzen, eta nire dardarak ezin nituen gelditu. Zarata beldurgarri batzuk nintaz urbintzen hasi ziren. Ah!
asko beldurtu nintzen, eta lasterka hasi nintzen. Laster, oso laster, eskutaleku baten bila. Sasi arte txiki bat aurkitu nuen, txikia zen baina nahiko handia niret. Han izkutatu nintzen eta han bertan txokolate magiko bat aurkitu nuen. Goze handia nuen beraz, probatu nuen. Zati batzuk janeta, desberdina sentitu nintzen. Eta horrela eduki nuen nire botere berria. Txokolatea janeta, harri baliotsuak ateratzen nituen ahotik. Baina zoritxarrez, justu momentu hortan esnatu nintzen. Joder! Karimak zure ideia erroenak egin alditu. Gutun bat bidalizaiozu. Karima Barkate, posta kutsa, bat, 0, lau, zazpi, lau, zorzi, 0, zorzi, 0, Bilbo. Misa kanibar, goraten duzue bideo. Donostira joan gara misa kanibarekin egoiteko eta hirugarren skate klasea hartu dugu berarekin. Ikusiko duzuen bezala, misa kanibar beti prez da dena emateko bultzaioaren zat. Goazen! Apa, launak, zer moduz, hemen gaude berriro Burp Skate Eskolan, ni Misa Kanibal naiz, eta hemen gaude gure bunkerrean, Amarazarreko auzoan, Donostin, bai noski, eta gaur, Thrasher aldizkariari buruz hitz egin behar dugu, 81. urtean San Frantziskon sortua, irian, ez Bilboko auzoan, ke pentsabaz, puet? Eta Thrasher, ba, Kevin Thatcher eta Fausto Vitello skaterek sortu zuten, bakizute hori da fanzine bat bezala zen, punk, estetikakoa eta zikin-zikina, nire bezala. Ba, bi tipo hauen, ba, makarrismoa asko muskeatu zuen ego Kalifornako ba, skater bat, Larry Balma izenekoa. Eta nola, hau kristaua zen, ba, hasi zuen beste aldizkari bat, beste filosofia batekin, ez? Thrash Wall Skateboarding izenekoa. Baina, bueno, ni nahiago dut Thrasher. Eta gaur egun bai Thrasher eta Transworld Skateboarding munduko bi skate aldizkari garrantzitsuenak dira. Eta bi aldizkari hauen arteko borroka Thrasher pelikulan azaltzen diren skater makarra eta mutil charmant arteko borroka bezalakoa da. Karindu mauetan, Black Flag, Big Boys edo Bad Brains bezalako taldeak azaltzen ziren. Hona hemen zuentzat oparitxo bat.
I'm about to have a nervous breakdown. My head really hurts. If I don't find a way out of here, I'm gonna go berserk. I'm crazy and I'm hurt. Head on my shoulders. Going berserk. Alright! Guazten orain, Easo Plazara, Trasek aldizkeriaren azkeneko alea erostera. Horrela ezagutuko dezute nere auzoa, Amar Azarra. Ni Misa Kanibal naiz, Donostiako modernitoa. Trasek berria! Kirola egiteko hidratatu egin behar da, hemen osasunaren iturrian. Skate zailoa. Gure laguna jokin deituko dut. Bere laguntzarekin egingo dut nire skate trukorik oberena. Hemen, Easo Plazan, Donostin, jokin! Eee! Epa! Ondo? Ondo? Zala? Zala biaitu! Ui! Baina hartu bizikleta, erakutsi behar dira gure... Artzeko bizikleta. Erakutsi behar dira gure bort lagunei nire skate truko oberena. Eh, no problem. El zampabollos. Alai, Bai, zu, hazi bizikletan... A tope. A tope. A Misa Kanibal, el zampabollos. Bueno, ni banoa, kakagurea sartu zaire eta hortik noa. Bueno, Jokin, ikusiko gea, Ondo pasa. Venga, agur! Euskadikoa katalean gonak ikitzen dituen mutil batekin egon gara eta bat izan bezala guri gonak asko gustatzen zaizkigu. Nizu jikoi? Mikroa utzi diogu eta ikusiko duzue bere eguneroko bizia. Orain, Euskadikoak atalean. Kalekoak. Kaizo! Zatozte. Ongi etorri nera auzora. Hauze da, Zabala auzoa nera auzoa eta jo, beitu, miresgarria da niretzako, ba igual Bilboko politena benetan, Ez naiz presentatu barkatu, ni Jose Luis naiz eta ikusten duzu denez, ba gonak maitatzen ditut, Hauze da, nire gona, ba, ez dakit, astelenetakoa. Ba, nera auzoan inork ez dit Jose Luis ezaten, inork ez, ba, ezaten didate El Pillau, Jose Luisa eta lakoak. Baina ni uste dut enbidia daukatela, ba, hemengo auziokideak uste dut zu normala direla eta moda buruz ez dakite bapez. Azkenean ni uste dut enbidia dela, Bueno, ni
beti izan naiz oso berezia, txikitatik. Ba, ni jaio nintzen, etxe txiro batean, eta nire ama joan zen, ba, ni ume txiki bat nintzenean. Nire aita esaten du beti, ba, jaio nintzenean, ama ikusi nindula, eta esan zuen, zitzuzia eta joan zela, baina ni ziur nago, ba, zegoen kopetara nio nire aita. Nire aita ez zuen aguantatzen eta joan zen. Eta orduan horrezagatik nire ama joan zenez, ba, ni euki dut haien gonak, betidanik, eta ba ez dakit, omenaldi bat bezala egiten dut, nire amarentzako omenaldi bat. Ama ikusten bat nauzu, jo, maite zaitut. Bueno, ni betidanik modalizin atzailea izan nahi dut, betidanik, txikitatik, ba, nire ametsa da, ez dakit, ba, behitu, eh? Adibidez, ba, nahiko nuke, olako jendea, ez dakit, Penelope Cruz, eta olako jendea janztea, ez dakit, niretzako nire ametsa da, benetan. Olako gauza egitea, ba, Cameron Diaz, eta olako jendea, ez dakit, Jennifer Lopez, eta olakoak. Honek, haze hankak, ama. Esaten dutela, ni normalean ez dut makillajea hartzen, baina esan didate, ba hori, ba, telebista eta ba, lodia jartzen dula, eta ez dut nahi, ba, zahar loditan azkante bat bezala ageri telebistan, ba, orduan, da pizka bat, makillajea hartuko dut, baina, akarri pizka, ba hori, pizka bat, hobeto, egoteko telebistan, ez da? Egun guztietan ez zara ageritzen telebistan, ez, badakizute. Hola nobeto, ez da? Flipantea izango litzateke, famatua izatea, bai. Eta egun guztian limuzinan joatea, takabiar eta olakoak joatea. Ai, ez dut lan egin nahi. Barkatu. Erakutsiko dizkizuet nire egona berriak, behitu. Bueno, berria hauze da bakarrik. Ba, Corte Inglesean erosi nuen, behitu ze polita, eh? Hau nire favoritoa da, ba, erosi nuen merkadio batean orain dela bi urten Madrilen, behitu, eh? Totala da, ba. Eta gero, ba, gazatxo honekin be, ba, egiten ditut ez dakit, ba, holan jartzeko, eta... Polita da, ba, ez dakit, gazatxak egiten ditut. Nahi bat duzue, venga, desfile bat egingo dut, bai? Venga. Itxaron pizka, eh? Baina orain ez grabatu, joe! Ai, behitu hau, miresgarria da, eh? Jarriko duzue musika gero edizioan, bai. Musika jarri, bezedez. Bueno, eta orain, bestea erakutsiko dizuet, berria dena. Probatu nuen beste egunean Corte Inglesean eta iruditu zait miresgarria. Baina ez grabatu, hola, mezedez! Ai, ze lotza! Jo, nola zarete, eh? Beitu hau. Beitu ze buelo daukan, eh? Gonak asko gustatzen zaizkit, baina ez naiz marikoia, ez uste. Ez nela homosexuala, ez. Hauze bakarrik, ba, dakit, moda da. Superberando egin zait, barkatu, eh? Baina joan bar naiz. Venga, guazen! Guazen! Bueno, kalekoak, joan bar naiz, jo, orain, uniforme nazkante bat jarri behar dut, baina beno, berdin zait. Agur! Askotan superheroiak gorputz berezi bat dute eta haien indara gorputzari lotua da. Donostian hiru barabinekin egon naiz, superheroia da eta jendea molestatzea gustatzen zaio. Egia esateko ez dakit garrantzitsua den ala ez, holako superheroi bat edukitzea gure gizartean, baina hori da gaurko ikerkuntza. Guazen. Super-heroiak!
Iru barabil, zuetik, beti urbil! Iru barabil, egunon, ongi etorri burp saiora, ordan superheroi bat zara, eta sekulako botere bat baduzu, kontatu mesez. Ze mutilek, bi barabil dituzte, baina nik, iru baditut. Wow! Bakizu gure saioan izar bat badugura, izar asko baitugu, baina badugu izar bat Mr. Dick deitzen dena. Noski baiet, zagutzen dudala Mr. Dick, supertxotxo, baduela bizpairu urte, elgarrekin lan egiten ginuen, eta beti lan oso ona egiten ginuen. Baina orain, ba, kesatu gira eta bakotsak bere bidea hartu du. Hori da, orduan zuk hautatu duzu barabilen bidea, eh? Eta galdera bat, neskei gustatzen zaie zakilak edo barabilak? Ba, jokin zer da galdera hori, noski baiaz barabilak, barabilak mundua itzularazten du. Wow! Bo, ja! Ja! Txotxola! Ikusiko duguna bursaioan izugarria da? Kontatu, mesedez, nola hasi da historia hori. Egun batez, ba, lagunekin futbolinan jokatzen nuen, eta kolpe bat hartu dut barrabiletan. Hor, mina handia, buruko mina, barrabileko mina, ze orduan ogera joan naiz, eta gau osoan, bakizu, gaizki sentitzen nintzen, ze goiti bera botatzen nuen, baina goizean, jaikitzean, hirugarren barrabil bat banuen. Wow! Erresa da holako botere batekin bizitzea egunero? Ze astapenan bakizu ez nintzen oso ongi, ze hirugarren barabila hor jokatzen zailtasunak banituen, baina orain ze azkartasun bat egin dut barabil honekin eta hori da nire diferentzia jokin. Zure barabil? Bai. Zer dira orduan zure eguneroko harriketak, zure boterea lantzeko eta zure boterea bultzatzeko? Za nik egiten aldudana, da nire testosterona kontrolatzen aldut. Batzutan izaten aldut gutxi, abantzun neska bat bezala egoten naiz, eta beste batzutan asko, bakizu Terminator bezala egoten naiz. Hori da. Wow! Mila esker iru barabil, bakizu gure saioan gezurrik ez, horren zerbait konprobatuko dugu. Ei, neskak, super guai, ez da? Bai, hemen amaitzen da gaurko saioa, orduan ongi etorri gure burt mundura, asteburuan eta agur!
La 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 la